Galizia 2012ko udaran sortu genuen, genituen interes musikala asetzeko nahian edo. Eta hasieratik genekin metalan zentratu nahi genula, baina nolako aurreritzirik gabe edo muga jarri gabe, estilo baten. Marko dugu aurkezpena herrian ofiziala izango da urtarrien 9an. Abenden, osea que zorria abendera. Gertu zaituzte. Baina publikoan erantzuna tala oso nahi zantzan, oso gurbil sentitu genuen tala. Eta ondo, gero Bartzelona egon geha lehengo larun baten. Eta hori, giro hona dut. Eta notatzen dugula diska berri honekin, pixkat jendearen erantzuna positiboagoa dela, ez? Bai, lehen lortzen ez genitun gauza, lortu ditugula. Ezin dezakegu esan, lehen jendea Gabeziako kontzertu batera etortzen zala eta besterik gabe kontzertu bat ikusi erreakzioak sortzen genituen, baina orain erreakzio handiagoak sortzen ditugu. Jendearen erantzuna energikoagoa da. Jutea Bartzelonara eta ikustea publikoan erantzuna ezakit. Euskaraz kantatzen dugun taldea izanik eta ikusi Bartzelonan euskaraz ezakin jendea motibatzen dela jendea muitzea eta saltok astea, golozez, bako gazakitea. Guk beti esan dugu, hola amets bezala eta helburu oso goren bezala Resurrection festen jotzea gustatuko litzai dukela. Guretzako izango izatekeela, hostia. Horrelako metal jaialdi batean sartzea eta gustoko ditugun talde handiekin kartelak konpartitzea, hori izango litzateke helburu bat beteko bagenu oso gustora geratuko ginatekeena. Baina gu ezagututa eta gure exigentzi maila ezagututa badakigu ere, helburu hori beteta ez ginaketela horrekin konformatuko. Hori beteko bagenu litzateke beste helburu bat. Eta hori betetzean beste bat. Hasi ginean ere hola izan zen. Gure helburua bain. Helburua betetzen. Gure helburua izango gaur. Beste festival handiago baten jotzea. Hasi ginean helburu bat izango litzateke Bartzelonan jotzea dira. Orain iritsi geha eta jago pentsatzen helburu handiago baten. Hasi ginean bideoklipak grabatzea izan litzateke helburu bat. Ja grabatu dugu bideoklipa. Beste helburu bat dugu. Astero bitan sakratua da, hemen oten geha. Eta parte bai, etxeko lanak daude, bakoitza txanin dian gauzak egiten dira, eta ez bakarrik musikalak, ez bakarrik instrumentuak. Euskaraz, hori, badakazu beste konpromezu bat ez dela, beste irrati batzutan jarri izan dute Gabezia, eta ez dute zu Amerikar batek esaten new song from Gabezia, from the Basque Country, eta hori garantiza da ere guretzako, niretzako gara. Azkenean Euskal Herrian mapan jartzen ez gure... Jende guztiak ingelesa, jende askok ingelesa hautatzen duen garaian, zuk zure lekukoa den identitate hori esportatzea bere izgarri bezala positiboa. Orokorrean metalean kokatzen geha, baina pila bat musika entzute dugu, orokorrean guztiak, eta esan dezuna, Mikel Laboa entzun dezakegu, eska... Musika klasika... Glaukoma, bezalako talde bat, Madeline bezalako talde bat... Ez ditugu bakarri. Pendulum. Draman bass, Hori, baina talde metaleko talde zehatzak ez dazkagu hor
Ja, beste talde batzuk igual ez dutela gure taldea jarrain, osea, Metalkorra egiten dugu eta metalkor bakarrik entzuten dugu, ez gu ez gara horrelako taldea. eta behar helburua da talde horren antzeko abestiak itea, sortzea, lo que sea. Gure da justuz kontrakoa. Osa, gure artean hitz egiten badugu eta esaten dugu bertsio bat egiteko, eztabaida sortuko da, zeren. Osa, bakoitzak, oso frikiak era, musika pila bat entzuten dugu, baina bakoitzak bere gauza. Osa, talde komunak egongo dira, Horrek laguntzen du bai, beste nasketarekin sortzen dana sortzen. Eta horrela sortzen da berritasuna. Berritasuna ezin da, gu ezin dut esan ere gure lana dela berritzailea eta egunko gauzarik originalena, baina egon garela musika ezberdinekin kontaktuan eta horrek laguntzen digula zerbait berritzailea egiten.